Gaur edozen euskara irakaslerentzako funtsezko ideia batera hurbilduko gara. Gure hizkuntzaren egoera soziolinguistikora. Eta hasteko hausnartzeko galdera batzuk. Gauza bera da euskara edo ingelesa ikastea Bilbon esaterako? Eta gauza bera da euskara ikastea Tolosan edo Tuteran? Irakasleen lana berdin alda testuinguru horietan guztietan. Segurenik danok pentsatu duzu ezetz, eta arrazoi duzu noski. Irakasleok ez ditugu baliabide berberak ingelesa edo euskara irakasten dugunean. Tolosan euskara praktikatzeko aukerak oso ezberdinak dira Tuterakoen aldean. Ez dira berdinak euskara ikasteak edo ingelesa ikasteak dituzten ondorio sozialak. Egoera soziolinguistikoak nola irakatsi behar dugun baldintzatzen du. Horregatik, ikasgelako dinamiketan bete-betean sartu aurretik, euskararen gaur egungo testuinguru soziolinguistikoaren argazki orokor bat, argia eta errealista, eraikiko dugu. Eta testuinguru horretaz pentsatzen duzuen jakiteko, ariketa bat proposatzen dizuet. Galdetegi interaktibo honi erantzutea. 7. inkesta soziolinguistikoaren datuen arabera, euskaldunen kopurua 282.000 lagun inguru handitu da 30 urtean. Eunekotan, horrek esan nahi du 1981tik 2021 8 puntu inguruko hazkundea izan dela. Hazkundea egon da, baina ez da uniformea izan. Erkidegoan ezagutza 12 baino gehiago hazi da. Nafarroan ez da 5 iristen. Ipar Euskal Herrian 7 beherakada izan da. Hau da, Euskal Herriko errealitate soziolinguistikoa nabarmen asimetrikoa da. Erantzuna ezezkoa da. Ezagutza 8 handitu den bitartean, erabilera horren erdia baino gutxiago hazi da, 4 inguru. Gaur egun Euskal Herrian, batitugu 152.000 pertsona inguru gehiago, euskara erdera beste edo gehiago erabiltzen dutenak. Egoera asko aldatu da azken hamarkadotan. Gaur egun euskara gehien dakitenak pertsona gazteenak dira, eta ezagutza gutxituz doa adinean aurrera egin ahala. Gizartearen pertzepzioak hobera egin du. 1981an biztanleriaren 47,5 zen euskara bultzatzearen aldekoa, 121 aurkakoa eta 131,7 neutrala. 2021an aldekoak 156,5 ugaritu dira eta aurkakoak 113,7 gutxitu. Aldaketa esanguratsua egon da gizartearen jarreran. Eta erantzuteko Kike Amonerrizen hitz batzuekin utziko zaituztego. Ikusten duzuenez, teknologia punta. Eta zer galdetu genuen? Ea euskera nun kokatuko zukeen jendeak, 0tik 10erako eskala batean hiztun kopuruaren arabera. Kontuan izanik, 10ean txinera dagoela, alegia munduan hiztun gehien dituen hizkuntza. Eta 0an legokeela, bart azken hiztuna galdu zuen hizkuntza. Ea gaur zer dioen jendeak. Eta hori sortzean. Hiru. Bai. Kasu? Bai, engoian, Bai. Eska pesimista. Behatzetik gora. Bai. Hemen. Hemen. Wow. Hemen. Bai, ene? Hemen. Behatzetik gora. Bai. Hemen. Ez zera urrute bile. Espe. Hemen txatzea. Ara. Munduan 6.000-7.000 hizkuntza inguru omen daude, eta 1.000.000 gorakoak 250 inguru dira. Euskal hiztunak 1.000.000 inguru gara, beraz, munduan hiztun gehien dituzten hizkuntzen 10ean gaude. Gure lehen saioan pertzepzio hau askoz ere bajuagoa zen. Gaur ikusi dugunez pertzepzio hori pitin bat egokitu da, baina hala ere gure burua oso txiki ikusten jarraitzen dugu. Arlo digitalean egoera askotarikoa da.
Webgune globalean, 0,003 inguru baino ez da euskaraz. Haren korpus digitala gaur egun txikia da adimen artifizialak entrenatzeko, baina Wikipedian esaterako panorama asko hobea da. Munduko hizkuntza guztien artean, 25. postuan dago euskara artikulu kopuruan. Informazio hori guztia zehatzago ezagutzeko, dokumentu erantzian deskarga dezakezue baita jatorrizko iturritara jo. 2021ko 7. inkesta soziolinguistikora barne. Dokumentu erantzian duzue horretarako lotura. Eta orain hausnarketa txiki bat proposatzen dizuegu. Lehenengo bakarka eta gero nor bere taldearekin batera. Ze inplikazio ditu zuen ustez euskararen egungo egoera soziolinguistikoak helduentzako euskara eskoletan? Ze hartu beharko luke kontuan irakasle batek bere eskolak diseinatu eta gidatzean?